Gaueko 8:30 helduta gaurko albiste bildumari ekingo diogu. Galen zenbait biktimaren senidek Jose Barrio Nuevo Espainiako barne ministro sozialistaren aurkako kereila aurkeztuko dute. Barrio Nuevo El País egunkarian segundo Mareiren baiketan eta Jose Mari Larretxea baitzeko saiakeran izandako paperaz hitz egin ostean aurkeztuko dute kereila. Datorren astean agerraldia egingo dute Egiarizor Fundazioak eta Euskal Herriko Giza Eskubideen Behatokiak kereilaren xehetasunak emateko. 280 urteko kartzela zigor eskaera Hondarribiko surf irakaslearentzat. Akusazio partikularrak 280 urteko espetxe zigorra eskatu du gizon horrentzat. Epaiketa gutxienez hilaren 21 arte luzatuko da. Iruñako udalak korrikari eman zion diru laguntza legezkoa dela berretsi du epaitegiak. Iruñako udalak 2024ko korrikai 6.000 euroko diru laguntza ematea legearen barnean kokatzen dela ebatzi du administrazioarekiko auzien Iruñeko 3. epaitegiak. Gasteizen iragarri dute noiz sartuko den indarrean emisio gutxiko eremuaren neurria. Datorren irailaren 15etik aurrera ibilgailu kutsagarrienak ezingo dira Gasteizko erdigunetik igaro. Elikadura burujabetzari dagokionez herri gorak udaberriko kanpaina hasi du. Jakinarazi dutenez hilaren 26 arte egin ahalko dira eskaerak. Oraingoan produktu sorta berriak eskaintzen dituzte tartean arroza, lekaleak, arbendolak, pasta eta ardoa. Gaurko elkarrizketari dagokionez, Arabako mendiak askeko kide Aitor Salazar izan da aktualitate solasaldian. Araban momentuotan 334 energia makroproiektu fotovoltaiko eta eoliko daude tramite prozesuan eta jada martxan daudenak batuz gero. Proiektu horiek ingurugiroan eta ezartzen diren eskualdetako errealitate sozioekonomikoan duten eraginaz hitz egin du. Adi. Kaixo guztioi eta ongi etorri, gaurkoan aktualitate solasaldian energia makroproiektuen inguruan arituko gara, zehazki Araban martxan duten proiektuez arituko gara hizketan eta lurraldean duten eraginaz. Eta horretarako platoan daukagu gurekin Aitor Salazar, Arabako mendiak aske taldeko kidea. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon, mila esker zuei. Konta iguzu, ze testu ingurutan sortzen da Arabako mendiak aske taldea? Mendiak aske enzi sortu zen, ni sartu askoz aurretik, 2007an sortu zen, martxan jarri zenean PTS-aren aurreko formatu moduko bat, eta 2009an lortu zen ETTA plan mugarriare eta aldi berean plan mugarria atera zen. Eta orduan hor geldialdi bat egon zen plataformarena, eta behin 2019an hasi zirenean berriz, justu kasu horretan Iturrietako proiektua aurrera jartzen, aurrera eramaten, hor berriz plataforma hasi zen biltzen, eta ordutik aurrera etengabe atera dira makroproiektu plan berri gehiago, orduan hortik aurrera ja gaude eta hemendik amaitu arte egongo gara, arazberekin amaitu arte egongo gara. Eta zein ekintzan mota jorratu dituzue? Batez ere, egiten ditugun ekintzan teknikoak eta politikoak dira. Ekintza teknikoetan batez ere egiten ditugun jarduerak dira alegazioen bilketa, oraintxe bertan, de hecho, ari gara Miritza zentral eolikoaren aurkako alegazioak biltzen. Mozio bat aurkeztu genuen duela hilabete pare bat batzar orokorretan, eta horrelako kontuak teknikoki eta gero politikoki batez ere saiatzen gara jendea kontzientzatzeaz benetan egoera zein den. Hau da, guri esaten zaigu eolikoen kontua edo fotovoltaiken kontua eta oro har berriztagarrien kontua guk behar dugula, mundua salbatzeko behar dugula energia mota hau, baina egiatan gertatzen dena da dirua ateratzeko proiektu batzuk direla krisi kapitalista batean, zeinetan enpresak geroz eta zailtasun gehiago dituzten haien etekinak ateratzeko merkatu berri bat ireki behar dute frogatzeko hor, ezakit nola esaten den erdea, un nicho de mercado. Orduan, bide horretan aurkitu dute edo saiatzen ari dira aurkitzen eolikoetan, fotovoltaikoetan eta horrelakoetan merkatu berri bat, eta hori da benetan gertatzen ari dena.
Orduan, guk batez ere saiatzen gara jendea kontzientziatzez gure arazoa ez dela soilik krisi klimatikoa, baizik eta krisi kapitalista bere osotasunean, eta horretarako egin ditugu bai hemendi martxak, bai ekintza simbolikoak, landaketak eta horrela, hitzaldiak, eta batez ere hori kontzientziatzea jendea egoera benetan zein den eta zer esaten diguten egoera den. Eta egun zein da energia makroproiektuen egoera Araban, hau da, zenbat proiektu daude martxan, zenbat plaka fotovoltaiko edo zenbat eoliko kopuru daude, zenbat hektarea okupatzen dituzte, konta iguz? Oraintxe bertan Araban eolikoen eta fotovoltaikoen kasuan tramitean dauden eta jada martxan daudenen artean 334 proiektu aurkitzen ditugu. Horietatik uste dut 180 edo direla eolikoak, baina hori, ez nago guztiz ziur. Beraz, argi dago egoera bastante larria dela. Gainera, makroproiektu batean, edo eoliko makroproiektu batean, ez da bakarri jartzen molino bat. Baizik eta 8, 9, 10 nahi dituztena jartzen dituzte. Orduan, horrek esan nahi du, ez direla egongo 180 molino, baizik eta, eske, zain pentsable da. Eta gero baita fotovoltaiken kasuan, fotovoltaika proiektu batean, ez da bakarri jartzen fotovoltaika bat, baizik eta fotovoltaika hektarea bat, adibidez, betetzen da fotovoltaika. Orduan baita horrek egingo du Araba osoa batean fotovoltaikaz beteta egotea. Orduan, arazoa bastante larria da eta horregatik gaude hemen eta dei egiten dugu jendeari batzeko borrokara. Eta jendeak pixka bat ideia bat egin dezan, zer nolako eragina daukate makroproiektu hauek eraikitzen ari diren eremuetan, bai ingurumenari eta bai bertako egoera sozioekonomikoari dagokionez? Batez ere makroproiektuen eragina ingurumenean ikusten da eta ikusiko dugu. Izan ere, makroproiektu bat ez da soilik molino bat jartzea bere horretan, baizik eta molino hori jartzeko behar duzun logistika guztia, orduan bideak egiten dira, deforestatzen dira mendiak, eta ja makroproiektua jartzen direnean, hori lurrarentzat kriston erasoa da. Orduan hori, ekosistemen zuntxiketa ikusiko dugu, milaka eta milaka animali hil dira, gainera justo badaude animalia batzuk Araban estintzio arriskuan daudenak, eta eragina zuzena izango da espezie hauentzat, eta gero baita sozioekonomikoki herrientzat eragin zuzena izango du. Izan jende bat alde behar izango duelako beraien etxetatik alternatibarik gabe, eta horrekin arazo larri bat daukazu. Eta horretaz aparte arazo asko gehiago egongo dira herrietan eta jendearentzat. Eta proiektu hauen aurrean, zuek zein alternatiba proposatuko zenituzkete energia berriztagarriak ekoizte horri dagokionez? Egia esan da, oraintxe bertan energia iturri guztiak haien pro eta haien kontrak dituzte. Baina gure irakurketa doa gehiago ekoizpenaren helburura begira. Argi dago ekoizpen modua garrantzitsua dela, baina ekoizpen modua ekoizpenaren helburuaren baitan dago. Hau da, zuk energia kosta ala kosta lortu behar duzu diru etekin bat izateko edo diru kantitate bat lortzeko, ziur aski berdin emango dizu energia hori lortzeko moduak. Dela, oraintxe bertan ikusten duguna, berdin zaie ekosistemen zuntxik eta hori guztia. Orduan, gure irakurketa da, oraintxe bertan guztia dirua ateratzera bideratuta dagoenez, guztia biziatuta dagoela, ez dago berez justizia sozialean oinarritutako energia iturri bat. Orduan, gure irakurketa da guzti honekin amaitzeko krisi klimatikoa, politikoa, azken finean krisi kapitalista, kapitalismo berarekin amaitu behar dela, kapitalismoa eraldatu behar da, eta gizarte berri bat antolatzea guztion beharretara antolatuta egongo dena, eta ez bakarrik batzuen interes ekonomikoetara begira. Orduan, momentu horretan, aztertu ahalko dugu benetan zein den energia iturri hoberena eta ziurrena. Baina oraintxe bertan ezin daiteke esan
hau da hoberena, hori dagoelako beti helburu individual eta ekonomiko bat borren atzean. Eta momentu honetan, aipatu dituzu batzuk, baina beste batzuk edo aipatzearen zein makroproiektu daude onartzeke eta aurten zeintzuk aurre ikusten dira eraikitzen edo hastea? Hori, batez ere, lehen aipatu duena pixkat. Labrazakoa dirudi izango dela martxan jarriko duena olatu berri hau. Orduan, labrazakoa momentu batetik bestera hasi daiteke, baina gero baita adibidez. Mendialdeako azazetako zentral eolikoari baita bakarrik falta zaio obrako baimena. Orduan, oraintxe bertan dena dago pixka eta airean eta ikusteke. Eta pixka bat aipatu duzu aurretik ere, baina nola baloratzen duzu erakunde publikoen eta batez ere Eusko Jaurlaritzaren jarrera eta egitekoa guzti honen aurrean? Bai, egia esan da ezin okerragoa. Dena den, elkarrizketan aipatu dudan moduan, ez da sorpresa bat bere horretan. Alderdi instituzionalak kapitalismoan txartatuta daude. Horrek esan nahi du, kapitalismoaren legeetara mugatuta daudela, alderdi bat eta ala bestea. Orduan, bere arazoa ez da alderdi hau dagoela edo beste hau dagoela, soluzioa ez dagoelako alderdietan edo instituzioetan edo Eusko Jaurlaritzan. Soluzioa gure partetik etorriko da. Gainera hemen aipatzeke baita lehen esaten zen, ez, baina behintzat ezkerreko alderdiak bai egiten zituztela ekintzak makroproiektuen kontra eta oraintxe bertan bilduren jokaera ikusi dezakegu biraketa bat eskuinera ematen ari dela eta orain makroproiektuen alde bozkatzen du. EAJ-rekin aurkeztea eskaintzen die EAJ-ari. Oraintxe bertan bilduren jokaera ezkerreko alderdi bat itzatetik urrun dago eta oraintxe bertan EAJ-rekin dago borrokatzen haien postura. Orduan, oraintxe bertan guk kritika bat egiten dugu zuzenean haiek direlako erantzule zuzenak, argi gelditu da zein instituzioen papera guzti honetan, enpresei modu batean edo bestean bidea errazago jartzea, eta hori batez ere ikusi dezakegu krisi garaietan, hau da, gaur egun. Orduan, hori, esan bezala, jarrera nazkagarria da, baina ez da sorpresa bat guretzat egia esan da. Eta etorkizunari begira, zein egoera aurre ikusten duzue, zuen jarduna nola planteatzen duzute hemendik aurrera? Erosoa ez da izango, hori fijo. Baina gure betebeharra da makroproiektuen aurka borrokatzea eta erakustea jendeari benetan makroproiektua hauen izaera eta kareta kentzea. Orduan, bide horretan, data oso garrantzitsua daukagu Gasteizen, martxoaren 22an, Euskal Herria Bizirikek plataformak mobilizazio nazional batera deitzen duelako, eta guk mendiak asketik gaita gonbidatu nahi dugu mundu guztiari mobilizazio horretan parte hartzera. Mobilizaziora joateko arrazoiak 11 dira, baina Euskal Herria Biziriketik justo puntu hauek dira pixkat aldarrikatzen ditugunak. Lehenik eta behin hori, PTS-aren fartsa argi ustea, eskaintzen digute PTS-a liburu santu bat izango balitz bezala, baina egiatan PTS-ak soilik egiten duena da legeztatzea makroproiektuak eta beraz, ekosistemen suntziketa. Gero, argi ustea instituzioak eta politikariak gure miseriaren erantzuleak direla, eta bi alde daudela, politikariak eta enpresariak alde batetik eta bestetik gu. Eta gu bakarrik gaude eta gu izango gara bakarrak gure bizitza solventatu dezakegunak. Gero baita, kapitalismo berdearen mitoa deusestatzea, kapitalismo berdea soilik da betiko kapitalismoa, baina merkatu berri bat txartatuz. Orduan, lehen bezala, politikariak eta enpresariak langileotaz probestuko dira eta guk sufritzen jarraituko dugu geroz eta gehiago gure bizi baldintzak mantendu ahal izateko edo uste genuena gure bizi baldintzak zirenak. Eta gero baita, justu aurreko galderarekin lotuta, kriminalizazioa edo jasotzen dugun kriminalizazioa salatu. Azken finean, hori, alderdiek eta enpresariek haien erramientak
erreminta asko dituzte eta haien erremintak erabiltzen dituzte gure kontra iruditegi bat sortzeko, baina guk egiten dugun bakarra da saiatzea jendeari erakusten zein den benetazko egoera eta zein den behar dugun egoera. Hau da, gure irtenbide bakarra, oraintxe bertan munduari soluzio bat emateko da kapitalismoarekin amaitzea. Kapitalismoak munduarekin akabatuko du edo zerbait egiten dugu edo hau oso gaizki amaituko du. Hau da, gu gara bakarrak egin dezakeguna zerbait. Orduan bide horretan hori martxoaren 22 mundu guztia joan behar gara, mobilizatzeko arrazoiak soberan daude. Argi eta garbi kapitalismoarekin ez da amaituko mani horretan, baina bai aurrera pauso bat emango dela eta bide horretan geroz eta jende gehiago baldin bagara, geroz eta indar gehiago izango dugu heltzera arte momentu bat, zeinetan indar nahikoa daukagun hurrengo pauso bat emateko. Orduan hori, gure bizitzak daude arriskuan, ekosistemak daude arriskuan, eta gu gara altxatu behar garena gure etxetatik irtetzea kalera eta gure artean antolatzea. Eta gero baita horretaz gain hurrengo hilabetetan Miritzako zentral eolikoaren aurkako alegazioak aurkeztuko ditugu, eta horretaz gain baita gonbidatzea nahi dugu jende guztia maiatzan egingo diren Euskal Herria biziriketik akanpadetara. Eta momentu zuri izan da aldizut. Aitor Salazar, mila esker etortzeagatik. Zuei. Ameriketako Estatu Batuetan da Imanol Pradales Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaria 4 eguneko bidaia ofizialean, Estatu Batuetako euskal diasporari laguntza eskatu dio lehendakariak, horrela herri gisa aukerak identifikatu eta baliatzeko. Eusko Jaurlaritzako lehendakari Imanol Pradales Ameriketako Estatu Batuetan da. Bertara egin duen lehen bidaia ofiziala euskal komunitatearekin Washingtonen egin duen topaketa batekin hasi du. Pradalesek laguntza eskatu dio euskal diaspora berriari Ameriketako Estatu Batuetan aukerak identifikatzeko. Han bildutako enpresari, politikari eta beste eragile batzuei eskatu die ahalegin berezi bat egiteko Euskal Autonomia Erkidegoaren eta Ipar Amerikako herrialdeen arteko lotura politiko, ekonomiko eta kulturalak indartzeko. Egunotako agendaren bidez gure helburua da beraz aliantza berriak sortzea, gure mundua ikusteko modua indartzea, harresiak altxatu ordez, zubiak eraikitzea, bidelagun oso importanteak zarete, bidelagun hoberenak zarete, egin dezagun beraz elkarlanean aurrera. Imanol Pradalesek eskerrak eman dizkio Washingtongo euskal komunitateari, Euskal Autonomia Erkidegoaren nazioarteko proiekzioari egindako ekarpenagatik eta Euskal Herriaren ondare kultural eta sozialak biziraun dezan egindako ahaleginagatik. Era berean Euskal Autonomia Erkidegoak eta Estatu Batuek partekatutako balioen garrantzia azpimarratu du. Eskerrik asko baita ere gure herriaren izen ona munduko txoko honetan zabaltzeagatik eta etengabe ateak irekitzeko lana egiteagatik. Mila esker benetan. Zuen ekarpena beharrezkoa dugu eta esango nuke inoiz baino gehiago gainera. Jardunaldia enpresetako ordezkariekin egingo den topaketa batekin hasi du eta George Washington Unibertsitatean izango den mahai inguru batean parte hartuz amaituko du. Gainera 2016an Kapitolioko Bakearen parkean landatutako Gernikako arbolaren kimua ere bizitatzea aurreikusten da. Duela astebete Nafarroako Auzitegi Nagusiak ontzat jo zuen kondena apaltzea 2023an Burlatan 13 urteko neska bat bortxatzeagatik zigortutako gizonezkoari, erabakiaren aurrean Burlatako udalak harridura eta atsekabe agertu ditu. Nafarroako Auzitegi Nagusiak zigorra 4 urte eta erdi murriztu dio 33 urteko gizonezko bati, naiz eta 13 urteko neska bat bortxatu zuela frogatuta egon. Epaileek hainbat elementu hartu dituzte kontuan zigorraren jaitsiera justifikatzeko. Biktimaren altuera eta pisua, alkohola edan izana, gauez eta lagun nagusiago batekin ibiltzea eta preserbatiboak eramatea. Gainera lekuko batek esan zuen, neskak 20 urte ingurukoa zirudiela eta horregatik zigorraren maila jaitsi diote ustez erasotzaileak ez zuelako jakin adingabea zela.
Horren ondorioz, delitua ez da adingabe bati egindako sexu eraso moduan zigortu eta zigorra 13 urtetik 8 urte eta 6 hilabetera jaitsi dute. Hau da, biktimaren itxura eta gaueko testu ingurua aringarri gisa erabili dituzte bortxatzailearen alde erasoa berretsi ordez. Erasoa Burlatako jaietan gertatu zen 2023ko abuztuaren 16 gauean. Auzitegiaren erabakiak haserrea piztu du jendartean. Atzo Burlatako udalak eta herritarrek irmoki gaitzetsi zuten erabakia, justizia sistemaren porrota dela salatuz. Bestalde, Burlatako mugimendu feministak hedabideek gaia jorratzeko izan duten trataera salatu dute. Emakumeen gorputza jo puntuan jartzen dutela kritikatuz. Kataluniako musika talde bateko managerra atxilotu du Ertzaintzak Bilbon sexu erasoa egin eta sekretuak zabaldu izanagatik. Ertzaintzak ziurtatu digunez, joan den asteko astelehenean atxilotu zuten gizonezko hori bere aurkako 2 salaketa aurkeztu eta gero. Gizon bat atxilotu du Ertzaintzak Bilbon sexu eraso egin eta sekretuak zabaldu izanagatik. Ertzaintzak 11 telebistari berretsi dioenez, martxoaren 3an atxilotu zuten gizonaren aurkako 2 salaketa jaso eta gero. Izapideak auzitegian daudela ziurtatu du Ertzaintzak. Hainbat hedabideetan argitaratutako informazioaren arabera, atxilotua Kataluniako 31 Fam Trap talde ezagunaren managerra zen eta Bartzelonako udaleko musikari gazteen Brot jaialdiaren koordinatzailea izan zen. Bizkaiko hiriburuko apartamentu bateko komun batean ezkutatutako kamera batekin 2 artista grabatu omen zituen ustez. Atxilotua eta salaketa jarri dute musikariak promozio bidaia bat egiten zebiltzan batera. Musika taldeko bikideek Irala auzoko etxebizitza bateko komunean kamera ezkutu bat aurkitu eta salaketa jarri zuten Ertzaintzan. Ser Irrati katearen arabera, Ertzaintzak eduki sexualeko bideoak eta irudiak zituzten hainbat artxibo konfiskatu zituen. Kataluniako hainbat hedabidek jakinarazi dutenez, dozena bat gaztek salatu dute manager hau sexu abusuengatik. Ezagutarazitakoaren arabera, 16 eta 23 urte bitarteko mutil gazte inguratzen zen eta haiei beren sexu harremanei buruz galdetzen zien. Beste lekukotasun batzuek diote kamiseta gabe zeudenean mugikorrarekin grabatzen zituela. Ser Irratikateak hainbat testigantza jaso ditu eta adierazi lehenik sare sozialen bitartez harremanetan jartzen zela gazte eta musikari hasiberriekin haien lanarekiko interesa agertuz eta aurrela haien konfiantza irabazteko. Jakitera mandutenez, gizonaren biktimak 30 baino gehiago izan daitezke eta salaketa bateratua aurkezteko koordinatzen ari dira. Bartzelonako eta Badalonako Mossos de Eskuadrako polizia etxeetan jasotzen ari dira salaketa horiek. 31 Fam Trap taldeak manager gisa kaleratu zuen salaketen berri izan bezain pronto. Asteburuan Usurbilen goi tentsioko linean izandako ezbeharra ikertzen ari da Ertzaintza. Asteburuan Usurbilgo goi tentsioko linean izandako ezbeharra ikertzen ari da Ertzaintza. Errota Berri industriaguneko goi tentsioko dorre batera igota 2 adingabek istripua izan zuten. Bietako bat erredura larriekin Gurutzetako ospitaleko erredura larrien unitatean dago egonkor. Ezbeharrean zauritutako beste nerabea sendagire jasota etxean da. 11 telebistan Ertzaintzarekin harremanetan jarri gara eta ikerketa irekita dutela baieztatu digute. Goi tentsioko linea horrek segurtasun neurrien inguruko araudia betetzen duela ziurtatzeko. Zer eta nola gertatu zen, instalazioa nola zegoen dena ari dira aztertzen. Hipotesi guztiak irekita daudela eta informazio gehiagorik eman gabe ikerketa luzerako joango dela aurreratu digute. Emaitzaren berri emango diote Usurbilgo udalari eta horren zein dago orain udala neurririk hartu behar duen edo ez jakiteko. Une honetan ezinbestekotza du argitza zer gertatu den ea segurtasun neurri guztiak betetzen ote ziren. Gisa honetako instalazio elektrikoak udalaz gaindiko araudiak eta lizentziak dituzte, baina guk benetan jakin nahi dugu, hori esan dako, zerbaitek huts egin duen, huts egin balimadu, eta ala izan balimada, erabaki beharko da, udalak ere neurriren bat hartuko duen, edo ez, baina guretzako importanteena da, batez ere, berriro gisa honetako istripu edo ezbehar bat ekiditeko, zen neurri hartu behar diren aztertzea.
Testuinguru honetan Iberdrolako ohar bat kaleratu eta jakinarazi du istripua gertatu zen tentsio dorrearen euskarria jabetza pribatuan dagoela, eta jabeari dagokiola segurtasuna mantentzea eta dorre horretarako sarbidea mugatzea. Baita segurtasun neurri egokiak eta nahitaezkoak mantentzea ere. Energia enpresak halaber gertatutakoa deitoratu du eta zaurituei lehenbailen sendatzeko opatu eta haien senidei elkartasuna adierazi die. Emakume nazioarteko egunaren harira deskodifikatu podcastaren bigarren saioa kaleratu du Gipuzkoako Foru Aldundiak. Nortasun feministaren inguruan mintzatu dira gonbidatuak eta feminismoaren ikuspegi desberdinak landu dituzte ere. Deskodifikatu nortasun podcast feministaren bigarren saioa sustatu du Gipuzkoako Foru Aldundiak. Emakumeen nazioarteko egunaren harira, emakume ezberdinak bildu dira nortasun feministaren inguruan hitz egitera. Bertan egon dira Eider Mendoza, Gipuzkoako diputatu nagusia, Olatz Salvador, kantautore ezaguna, Alasne Apalantza, fisioterapeuta eta Tolosako Emeki osasun eta zaintzaguneko arduraduna, eta Maider Galardi, kazetari eta ikertzailea. Fokua feminista izatean jarri dute, horretarako ikuspegi desberdinak landu dituzte eta eurek emakume moduan zelan bizi duten azaldu dute. Esaterako, Olatz Salvadorrek feminismoa berdefinitzen jarraitzeko premia ikusten du. Uste ja asumitu dugula feminismoa ondo dagola, ze duela urte batzuk agian demonizatuta zegoen mugimendu bat zan. Feminismoa Alasne Apalantzarentzat bizitzeko modu bat da, eta horrekin bat egin du Maider Galardik, gaineratuz, harrotasun bat dela feminista izatea, eta egunero horretan ekitea ezinbestekoa ikusten du. Ez da etiketa bat, da egunerokoan ekitea, eta da eskubideen aldeko apostu bat, eta apostu bat persona guztiek bizitzeko aukera berdinak dituztela aldarrikatzeko apostu bat. Zaintzaren ikuspegia ere maigaineratu dute, izan ere urte askotan zaintzalanak emakumei bideratuta egon dira, eta ez dira aitortuak egon. Egoera aldatzen ari dela baieztatu duten arren, etorkizunari begira oraindik ere buelta bat ematea beharrezkoa ikusten dute. Eider Mendozak autozaintzaren garrantzia azpimarratu du. Iristen da momentu bat, konturatzen zehala, etxean adibidez, etxeko antolakuntzan eta zaintza etxetik kanpo ere badago, Baina, hemen gaudenaz, esatezu, zati zaintzen dut ni bakarrik. Zergatik beste batek ez du zaintzen, edo zergatik nik pentsatzen dut hau nire ardura bakarri dela eta beste batena ez. Eta hor iristen da momentuan duen muga jarri beharra daukezun, zatik itxo ikentzea, ezin dezu, ez daukazu gaitasuni dana zeuke egiteko, Deskodifikatu podcastaren lehenengo saioa emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna zela eta egin zuten. Mai inguru horretan, fokua ingurune digitalean emakumeen aurkako indarkerian eta berdintasunaren aurkako mezuek duten gorakadan jarri zuten. Gonbidatuak Eider Mendoza, Gipuzkoako diputatu nagusia, eta Eider Goiburu, sexu hezitzailea, emakume eta gizonen arteko berdintasun teknikari eta pedagogian doktorea izan ziren. Saio hauetan guztietan helburua indarkeria matxista biztaratu eta salatzea da, azken finean indarkeria matxista deskodifikatzea. Hortik dator podcastaren izena. Bost greba egun iragarri dituzte Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza publikoko irakasle sukalde eta garbiketako kolektiboek. Sindikatuek besteak beste deialdi hauen bitartez hezkuntza sailak langileen lan baldintzak hobetzea eskatzen dute. Hezkuntza publikoko irakasle sukalde eta garbiketako kolektiboek 5 greba egun iragarri dituzte martxoan eta apirilean. Greba egun hauetan denak batera mobilizatuko dira, aurrekoetan ez bezala. Zehazki martxoaren 25, 26 eta 27an eta apirilaren 1 eta 2an deitu dituzte lanuzteak. LAB, Steilas, ELA eta Komisiones Obreras sindikatuek deitutako greba egun hauen bitartez, hezkuntza sailak euren aldarrikapenak kontuan hartzea nahi dute. Eta hainbat aldarrikapen zehaztu ditugu, bai. Lan samak arintzeko neurri zehatzak adostean nahi dugu, erretiro hartzeko baldintzako betzea eta plantillen gazte berritze plana garatzea. Aldi berean, galdutako erosalmena berreskuratu eta jaiotza tasaren jaitsierak aprobetxatuz, alde bakarrez erabakitzen ari diren ikastetxe publikoen fusio eta itxieren aurrean ere, enplegu publikoa bermatu eta lanpostuak egonkortzea nahi dugu.
Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza publikoko kolektiboek hainbat mobilizazio egin dituzte urtea hasi zenetik hona. Hoietan guztietan lan baldintzak hobetzea eskatu diote hezkuntza sailari eta negoziazioak eduki esanguratsu gabe luzatzea egotzi diote. Sindikatuen arabera, egindako greba guztiek jarraipen zabala izan dute, izan ere, azaldutakoaren arabera, Jaurlaritza 2 mahai deitzera behartu dute. Hala ere, langileen eskaerei erantzungo dioten balizko proposamenetatik urrun dagoela jakinarazi dute. Sindikatuek batutako datuen arabera, grebara deitutakoen 75%ak babestu zuen, alabaina salatu dute Eusko Jaurlaritzak ezarritako gehiegizko zerbitzu minimoak zirela eta milaka langileri greba eskubidea ukatu zitzaiela, eta horren ondorioz greba baldintzatuta egon zela. Lab sindikatuak behingoz egiazko negoziazio bat aldarrikatzen du, eta horretarako Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza publikoko irakasle sukalde eta garbiketako kolektiboak martxoan eta apirilean deitutako mobilizazioetan parte hartzera gonbidatzen ditu. Onaino gaur kontatzeko genuena, badakizu euskarazko berri gehiagorako 11.eus ataria duzue eskura ongi izan eta bihar arte.